Bilamedianan ondo konturatu al nintzenez, nekazariak eta hartzainak nekez mintzatzen dira beren emozio eta sentimendui buruz. Hizketarako gaia, bereien artean, beste nonbait dago, eta bereziki munduan eta munduko gertaeretan, eizan eta beste, ez inola ere intimitatearen inguruan. Bizitza propialaren albiste nagusiak eta bai alaber horiek eragindako aldarte gora berak, soilik eliza barrurako gelditzen dira. Edo bestela oso aldi bakanetan lagun arte urri baterako. Eta orduan ere, barren austutzeko garaian bereik esango luketenez, azalpenak ematen hasi eta oparatuesunik gabe aritzen dira. Bizpairu adjetiboen laguntza utxarekin. Aitortza ahalik eta modurik orokornean eginez, funtsean, alai edo triste deklaratzen dira. Eta deklarazio hori sarritan, modu batera edo bestera egotaren arrazoiak egiten dizkiote, beti ere kanpotiarrak, jatorri arrotzekoak izango direnak. Etorri zaion eritasunak ditu erru guztiak, edo uztaren galtzeak, edo etxearen sortu zaion sesioak, edo alderantziz alaitasunez ari bada. Horregatik, nekazariek eta hartzainek antza handiago daukate aintzinako jendearekin, urietan bizi denarekin baino. Ezen gure arbasoek ere ez baitzuten beren burua hitz egiteko ohiturarik. Ez Jesus aurrekoek, ez erdiarokoek, ez guregandik askozaz hurbilagoakak ere. Pascalek esate baterako 18. mendean idazten du eta iritzi horretarakoa da oraindik, nia gorrotagarria dela dio eta ergeltzat jotzen du Montaigneren proiektua, bere burua pintatzeko asmotan edo antolatua.